2018-2019 ikasturte erdian gaude, baina datorrenean pentsatzeko garaia iritsi da. Izan ere, astelehenetik aurrematrikulazio epea irekita dago Nafarroako eskola publikoetan, eta horri buruz hitz egingo dugu aurrematrikulazio epeari buruz Nekane Lasarekin, San Francisco ikastetxeko zuzendaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Mila esker. Zer moduz joaten ari da ikasturtea? Bueno, ongi ari da aurrera eramaten, bakoitza bere martxan, eta orain aurrematrikula garaian gaude, bai. Eta, horretaz gain, aurtengo ikasturtean berrikuntzarik izan aldituzu edo? Alde batetik, esan dezakegu, murrizketekin galdu genituen bi saio jarraia, zuzeneko bi saioak berreskuratu ditugula, orduan hainbat proiektu aurrera eramateko erreztasun handiago dugula. Bestetik ere, eskola programa ere martxan jarri da aurten, lehenengo zabaltze prozesu honetan, eta horretan gabiltza, bai. Sare publikoan orokorrean, ez? Eta gero bestetik, San Francisco ikastetxean konkretuki edo nola... Eskolaen martxan jarri da, hainbat ikastetxeetan gu ere sartu gara, ez eskola osoa, bizik eta zatikari gara, lehenengo urte honetan batzuk, eta datorren urtean zabalduko da eskola osoari. Eta hainbat ikastetxe daude barruan, bai. Esan bezala hori ikasturte erdian gaude eta orain aurrematrikulazio epean dena prestatzen, dena prestatuta dagoeneko. Bai, orain aste honetan epea zabali dago, 4tik 8ra, orduan familiak ikastetxetara hurbiltzen dira, nahi duten ikastetxean inskripzio horria edo izena ematen dute, beharreko dokumentazioa aurkeztu, eta gero, ikusi behar plazak dauden ala ez, baina normalean, sare publikoan plazak izaten ditugu, ez dago arazorik. Esan dugulako astelehenean ireki zela epea eta noiz arte? 8 arte, ostiralean bukatuko da. Eta nola bizitzen ari dituzu egun hauek? Egun hauek mugituak dira, familiak hurbiltzen dira ikastetxeetara galdetzeko, 3 urtekoei begira da, 2016an jaioak direnentzat, baina baita ere igual ikastetxez aldatu nahi dutenentzat. Orduan hurbiltzen dira lehenengo galdetzera. Gure kasuan adibidez, azkeneko 2 egunetan izaten da mugimendu gehien dugunak, jendeak uzten du azkeneko momentura arte, baina ongi. Espero dugu mantentzea matrikula kopurua eta... Eskakizun asko jasotzen ari dituzue? Momentuz nahikoz lasai gabiltza, 2 egun hauetan, bai izan dugula igual beste maila batzutara galderak eta beste ikastetxe batetatik nahi dutela gure etorri, eta hori igual da berriena, ez? Normalean jende hasten da leku batean eta bukatzen du leku berdinan. Baina aldaketa daude. Orain familiek nik uste bilatzen dutela, badakitela oso ongi zer nahi duten, eta horrek eskaintzen du sare publikoak hainbat aukera, ez? Hala ere, erabaki garrantzitu hartu beharrekoa, eta nola laguntzen diezue? Beraien kezkak eta galderei erantzunez, eta gero lasaitasuna transmitituz, ez? Adibidez, galdera asko dira euskararen inguruan, guk ez dakigu euskara, zer, nola ikusten duzue? Guk esaten diogu, 95% esan dezakegu euskaldunak ez direna, etxean ez dutela euskaraz hitz egiten, eta ez dute arazorik euskaraz murgiltzeko eta jene ikasketak errez egiteko. Orduan, alde horretatik lasaitasuna, bai. Eta zergatik D-eredua hautatu? D-ereduak eskaintzen duena sare publikoan da gertutasunezko hezkuntza, ikastetxeak daude hainbat auzo, herri, guztietan, badira ikastetxeak haien inguru, testuinguruari lotuta daudenak, esperientzia handiko sarea delako, ikastetxe nizek, elkartzen dutuen ikastetxe kopurua 70 gaude, eta trajektoria edo ibilbide luzekoak, ez? Ikusi da gertutasunetik abiatzen garela, ezagunetik,
eta munduko ateak irikitzen zaizkiela, ikasleei euskaratik abiatzen gara, baina ibilbide luze horretan eleaniztasunera goaz, edo sartzen gara urruneko edo hain ezagunak ez diren hizkuntzetara, hezkuntza bere hurbiletik zabaldu egiten da. Bai, erroetatik mundura zabaltzen diezu, ez? Hori da, bai. Eta gero ere ikastetxe bakoitzak bere proiektu propioak ditu, aurrera eramaten dituenak, orduan, nolabait sare horrek eskaintzen du aukera zabala, ez? Familiek hautatu ahal izateko. Eta nolako ikasturtea izango da datorrena? Printzipioz aurre ikusten dugu, eskolek beraien proiektuak aurrera ematen dute, beraien lana, instituzioetan gertatzen denaren aparte, beraien lana aurrera ematen dute. Egia da, eragiten duela zer gertatzen den, ez? Egia da ere, hauteskundeak egongo direla, ez dakiguela zer gertatuko den, baina, nintzen aurrera jarraituko dugu, bakoitza bere lana egiten, sarean eta koordinazioan lan egiten dugulako, gure bidea irikita dagoen hau, ereduaren bidea, pixkanaka zabaltzen eta hobetzen. Baina horretan zaudete ara begira prestakuntzekin datorrenera diot. Bai zeren orain ja aurrematrikula garaia eta gero, hasiko gara nolabait ikasturtea ixten, baina baita ere hurrengoa irikitzen. Orduan ikusi behar ze beharrak ditugun, sare publikoak beti behar du instituzioen postu argia, ez? Bai infrastrukturetan, ez? Eraikinetan, eraikinak batzuk zaharrak dira, berritu behar dira, gaurkotu behar dira, gero ere beharreko materialak ere arbela digitalak, eta bar, ez? Egia da, gobernuak inbertsio handia egin duela urten, eta azkeneko urtetan gehiago, eta bidea hori da, ez? Hori eskatzen dugu, pixka bat, zaindu behar dutela. Horiek izan beharko lirateke zuen ustez lehentasunak. Edo behintzat beste, hezkuntz on bat kalitatezkoa bermatzeko, ez? Hori da, azkenean inbertsio ekonomikoa egin behar da. Egin behar da, zen horrek bermatzen du kalitatea eta lana ziurtatuta dago, nahi dut, ikastetxetan lana handia egiten da, egiten dugu. Orduan behar da oinarri hori, ez? Bai. Nafarroa zabalatan hitza da, zure ustez zer dago egiteke oraindik D ereduari dagokionez? D eredua zabala da, egia da gero eta ikastetxe edo D eredu berriak sortzen ari direla, ez? Eta horiek behar dute denbora eta laguntza, ez? Hainbat leku txikietan, agian ez da sortzen beharreko taldea, orduan beste ikastetxe batzutara joan behar dute, beste herri batzuetara, orduan hori pixka bat lagundu behar dute hori garatzen. Eta gero, esan beharra dago, Iruña herrian, D ereduak baduela bere indarra eta mantentzen dena, ez? Ikusita jaiotze tasa behera dijoala, eta D eredua behintzat hemen Iruña herrian pixkat gorexiago doala, hori ona da eta kontutan hartu beharrekoa, bai. Aipatu dituzu lehen hauteskundeak, nola uste duzu eragina alduela horrek? Espero dezagun, okerrera ez egitea, hau da, bidea zabalik dago eta gauza asko egin dira eta hori mantendu beharko litzateke. Ez luke zergatik aldatu behar, beste herrialde batzutan ez du zer ikusirik nor dagoen poterean, hezkuntza bere bidea egiteko. Orduan, gu positiboa gara beti eta espero dezagun hori errespetatzea eta azkenean familien beharroiei erantzutea. Orduan, orain esandakoa aurre matrikulazio epean gaude, eta zintzuk izango lirateke hurrengo pausuak, behin aurre matrikulazioa?
eginda? Beno, ikastetxetan ikasturtean zehar daude hainbat lan aurrera eramaten ditugunak, orduan behin aurrematrikula datak edo datuak ditugula, hasten gara, lehen esan dudan bezala, paraleloki datorren ikasturtea diseinatzen, ez? Ze beharrak ditugun, eta hori departamentuarekin bilerak eta dena ikuskariekin ikusten da, plantilla zehaztu behar da, bada dena, ez? Bata bestaren atzetik doan zerbait. Eta oraindik ikasturtean gaude, ikasturte erdian, orduan oraindik lan handia dago itxi arte ez ikasturtea. Oraindik denbora daukagunez aurrematrikula hori egiteko, zer egin, nola gauzatzen da? Beno, ikastetxeetara hurbildu, nahi duten ikastetxe horietara, hor 3 urtekoen izena emate horrian badute aukera desberdina jartzeko aukera, gero hori barematu egiten da, eta orduan dagokie bata edo bestea. Eta bestela beste mailetara apuntatu nahi duten horientzat, ere uste dut 3 aukera dituztela jartzeko, eta behin ja hori egiten dutela, eta hartzen bazaituzte, baduzu ja plaza ziurtatua. Eta informazio gehiagorako orain etxetik kontsultatzeko edo... Departamentoak badu bere web orrialdean zer behar duten, dokumentazioa, eta bestela ere ikastetxe bertan. Ikastetxean beraien web orrialdeetan edo hurbilduz, esango dizuete zer behar duzun, eta informazio guztia hor dago. Mila esker kontsultatuko dugu edo gerturatuko gara. Oso ongi, eskerrik asko. Bai, zuri etortzeagatik. Venga, eskerrik asko. Hurrengo arte.